Gaur pilotari buruz hitz egingo dugu. Asteburu honetan jokatzen bai dira buruz buruko txapelketako finalerdiak. Alde batetik, gaur larunbata, atano hirugarrenean, jokatuko dute gehiengoarentzako txapelarako bi favorito nagusiak, Alture hirugarrena eta Laso. Altuna 2018, 2021 eta 2024 urtetako buruz buruko txapelduna da, eta Unai Laso berriz 2022koa. Bosgarren aldia da buruz buru elkarren kontra jokatuko dutela, eta bi aldiz irabazi du bakoitzak. Berdinketa gaur arratsaldean hautsiko da bietako baten alde, finalerako txartelarekin batera. Donostian, atano hirugarrenean, lepo beteta sarrerarik ez baita gelditzen. Bestalde, bigarren finalerdia bihar jokatuko da Gasteizko Hogetan. Bertan, Unai Artola eta Iker Larrazabal izango dira, nor baino nor. Iñaki Artola oso pelotari indartsua eta langilea da. 2021an finalera iritsitakoa da eta lesio baten ondorioz ez zuen finalura jokatzeko aukerarik izan. Orain du aukera bat Arantzaura ateratzeko, baina hortarako Larrazabal gainditu beharko du. Larrazabal txapelketa honetako errebelazioa da. Ezkurdia, Altuna eta Dario irabazita sartu da finalerdietara. Golpe ikaragarriko mutila da eta konfiantza oso heldu da finalaren bila.